Busturian, lehengo amesak orain loran. Amesgaitan guztia loratzen da azkenean. Bustin utzetik lorontzirik ederrena egiten dan lez, 5 turitik be, 11 ames egin leitekez, ekinez eta eginez. Badirudi, Busturia geroan ondoa hartutako itxaserria dala. Itxasoak lehorra daulastan eta lehorrak itxasoa. Eta besarkada estu horretatik sortu da Busturia. Bihotzeko egarria asetu guran asmatzen dira dantzak, abestiak, antzerkiak, musika, zinea eta beste hainbat kulturrekintza. Eguneroko egin beharren kateapetik ies egin eta lagun arteko hartu emonak aberazten laguntzen deuskue. Kultura zaletasuna aspalditik loratu da Busturian, eta loraldietako bat 20. mendearen hasikeran emon zan. Argi dago ba, Busturia herri jantzia izan dala. Inoz, berez aberaztu da alabeharraren eskutik, herriko tabernaren bateko lagun artean, edota herriko zein armiletako jaietan. Inoz, ekinez eta eginez, elizgiroko jardunetan, alkarte eta alderdi politikoetako ekimenetan, edota kultur talde desbardinen ekintzetan. Ikusi daigun, zelakoa izan zan mende hasierako giroa. Orduan, Joseba, konta iguzu zein izan zen Busturiko lehenengo alkarte kulturala? Busturiko lehenengo alkarte moduan antolatua guke guretzako ezaguna duguna, da 1915, ustailaren 17an, Aspen, elkarte bat sortu zen, musikarien elkarte bat, eta zuzendaria Julian Borda, itzue, txisturari esan, organistie, eta musikaz ondo jabetua, musikari oso ona, eta 27 artean soziedade bat sortu eben, da konpitxeizen batzen ziren, konfiterizen, eta elkarte honek orkesta moduko bat ere antolatu ban. Eta inguruko herrietatik ibiltzen ziren. Aitatu dozu konfiteria. Azaldu izu mesedez, konfiteri hori zer zan? Gu konpitxeiz esaten dugu, azpe kalien zegoen, eta 19. mendean bertan beste liberalak soziedade bat sortu eben, eta bertan batzen ziren. Esango genduke, Busturiko eukitzuek batzen zirela, beraz, esango genduke, azpeko bilgune bat zala konpitxeize honelako ekintzak antolatzeko. Gero, partidu politikoen antolaketaren inguruan, Busturizen Eusko Alderdi Jeltzaleen inguruan batzokizek antolatu ziren, eta batzokizek ere elkarte kulturalak eta kulturgintzan aritzen ziren, da bereziki azpimarratu behar dugu, Aspen zegoen batzokiko gelan antzoki moduan funtzionatzen ebala, eta bertan teatroak eta horrelako gauzak antolatzen ziren. Loraldi hori, zoritxarrez, gerrako sugarretan eta ondorengo zapalketan zimel eginda igartu zan. Baina ez betiko. Izan be, gerra osterik gordinenean eta frankismoaren urterik gogorrenetan, 1943an Altamiran ABC alkartea sortu zan. Batez be, umeteria, katekesiaren aterpean, kultura eta kirol alorrean esteko. ABC alkartearen ekimenez egin zan gaur egun Altamirako kulturretxea duguna. Beti be, herriko jendearen eskubeharraz. Leku hau, era askotako ekintzetarako erabili izan zan. Katekesia, antzerkia, zinea, goizeko izarra dantzataldearen saioak. Orduan, hemen hon zan oiturie, hau
ezin orduko, unzan oiture bat, zen zan, teatru egitxezien hemen. Etxezien eskolan, teatru, persona nagoz ezek, etxezien teatru. Eta horren gidarizi izin zan, Don Jose Urzelai, eta beranen mazti Doña Kontxa Uriarte. Doña Kontxa Uriarte zan, ekipo bat egon zan, sobre todo Andraskuna izin zan, nire ama, Txukeneko Maria Santos, hor ziren, teatrutako ensaioek eta horrek etxezienak. Hori izin zan lehenengo oinarrizean menguen. Sasoi horretan, Aspenbe umeek antzerkiak egiten ebezan mutilen eskolan. Eta kasureko zuek hemen Aspen gaztetan antzerkirik eta holan eitzen zenduen? Bai, mutilen eskolan. Mutilen eskolan etxegen duzen da. Arebe maitzu ziren hori badie dongalo izanien, haizen zane arebe antolatuten bazena, da mojakaz, da mojak neskak itxengen duen antzerkize. Arek itxengenko arek Maria Estuardo eta holako Judit eta holako dramak itxengen duzen. Eta erropak eta horre gauzak eta nondik batzen zendu esan? Geukin, gu, papelezuk eta itxengen duzen. Eta gero zizien mutilekaz, eure mutileke antzerkizek itzen. Zizien. Eta hor, beste aire bat hartu bian, foman dizegan erokimin gure zera monutatik eta zauten jako zen jentia ikusten da. Gure antzerkizek famozuk izan zin orduan. Horretan, eta bizela, esaben, hamene zeuzeren bien gez teatro ketxeko eta honek eusek itxeko. Nora jo bidu. Orduan barrokuaz batun, 41 orduan zazorretan ez pasunetxen elizan bizertez, ezin zetezkunen ezer. Eta zan ebio, ez da beste aukerarek, elizan bizertez egitzi ez horretara asko diro egitzi hau, eta pega egitzi hau eukiko duguz. Artepestipe bermiokuek, amengo parientik ukibazen da zantan, neu lagundu gutute, eta ez da eixu hor katekeziz bet, anatxik izan, eixu hor katekeziz bet, zaloi egaz da, beran onduen frontoie. Diru laguntza, udaletxik jungo gara, eta arekia etzen batzu diru laguntza, sobre todo frontoi egiteko, eta guk egingo dugu beste zaloi eta etxeko batu nimbiko dirue herrizen barruen. Orduan diru batzeko egingo dugu, behin ipindelengo Santageretan abestu herrizen, korue badau kantateko, eta han esan guzelan bidun, zehen bidun, da zelan diru batun gudun herrizitik, herrizintzako izeteko. Ara non, Antamiren, 1993 beraz, gerra oste justu horren ostean, antolatu eben, elkarte barri bet, Asociación Benéfico Cultural. Oiko moduen, ABC ezagutzen zena. Nori izan, Asociación Benéfico Cultural de Altamira. Eta elkarte honen ekintza nabarmenetarikoa izan zen, eraikin bat egitea da frontoia. Beraz, Elizaren atzean dagoen eraikinak gaur eguneko liburutegia eta frontoia elkarte honek egin eban. Arek zien, juntien zan, junta bat, eta parrokue, Etorri Barri, Juan José Okaranza. Dalantziz pundazan ABC, da ABC hasi zan, gestinu detzen Bilbon, bai deporte aldetik eta bai kulture aldetik, eta ondo hartu zuen, eta izan hemen estatutu batzuken bidabe, eta zelan izango doan, hau ditzuk, talatxekin ziren estatutu batzuk, eta orduan anemin zein, zelan izango doan, elizie izango dela, zuzendarize onena salon de actosena. Eta udaletxie frontoiena. Da, alantxik egin zen. Eta edifizio hau, eraikin hau, herriko jenteak egin zenduen. Bai. Zelan izen zan hori? Aber, kontai ostezu apurbet. Jose Mari Urtelaien altxek emoman hau terrendu, Bai. Da, azizena hau etxen herrientzako zego alanda. Baina, herri guztiek partizipaban hau izen.
Batzuk arretxe karten kanteratik euren burtizekaz, beste batzuk eskue birra eta alantzik egin zen. Materialak ametik basotik ekartzen bezen, da alabrinen Juanito Solai, hain zezan dirigenti honena, da arek zerriuki balez, are preparatema materialak teletureko eta horretarago. Gehien nahi zen, eskue birra, deslogo, doian izan zen, baina apuntatxe zen, norretot zen birrien, eta zatile, bazuka portazio itxo sasonako, eta bat. Eta zer, luzaroan ibili zinen? Ni bai, neuke gitxi gora bakitxe, berroi egunetik gora eneuzenik. Eta batez bere, Altamirako jentea izen zen, edo Azpeko jentea bere Altamirako etortzen zen? jentea. Izan zen, Altamira, San Bartolome eta San Cristobal. Bueno, inaugurazionerako gunerako uste dut obispu etorzela, eta teatroe egin dune, 1943. Hori da, bai. Uste dut. Bai. Da gobernadori betozan ona, gobernadori betozan ona, inaugurazioen gobernadori. Orduan, egun handi izango zen, ez da? Hau inaugurazanean. Egun handi. Bastante ezitu okiban, teatro gitzen ziren urtien bi do hiru, eta, bueno, bertoko gaztiek eta lan batzeko eta etxeko zitezan, nik errekordo nadegot. Herriko jenteak parte hartzen eban, ez da? Herriko jentiak etxoan. Eta, adibidez, inoiz, gero, hain afezino handi hartu genduen, da, dirutxua eta tezan, da, honako, eta, Bermiora behun ginen teatro etxen, Gernikera bai, bueno, batalde polibete sortu zen, eta kulturi arluin politxo dana pozik. Osea, herri txiki batentzako movimiento soziala handizegon zen. Handia, klaro. Handizegon zen. Egoten zen, Maria Santos Uriarte, da Teresa Mendoza, etxe bien direktora moduen. Bai. Hemen egoten zen leku bete, bera, Maria Santosek erute ban teatruen gioie esateko moduen, Bai. da hortik ez bien eszenariun gabizenari lagundu, Lagundu, bai. kasoze galgeratuten bizin trabata esaten zen. Hori egoten zen Maria Santosa. Teresa Mendoza egoten zen, direktora modu. Lehenan eskolan etxin zienak, haren esperientzigaz, gu bakidun ahuen Bilbora zein lekutan dauzen teatroen gauzek eta erropak eta ingeru. Eta horrek zer itzen zendu esan, alkilau? Alkilo. Eta ensaioak eta zelan itzen zendu esan? Berton, oztapazaten genuen de mil pares de demonios, baina berton, zen egun iziten zin horre gauzeak beti, edo gabonetako, edo... Teatroeken ensaiuk eta horrek gauzeak etxekin duzen, eta iso kuntu, txirapuzun Doña Kontxan ez zien. Kontxo liartean arek asko laguntzen dozuen. Daren izena, eurritik ibiltzekin duen, agunten ginen, don Josur Zelaya, el que está haciendo todo, tal, y así, arek ateazko egitxezko. Famoso zan. Eta arek emozkun apoioan dira. Horrek izen ziren pintorea izen zanaren gurasoak? Pintxorien gurasoak. Eta hemen teatro egiten duzen nien, pintxoriek, egotezanian hemen itxezku zen dekora hauek. Oso politxe. Eta gero hemen beste gauza importante bat, zinea izen zan, ez da? Bai. Zenbet urtegarrenean hasi zan zinea? Zinea hasiko zan, año 50-51, que yo fui a navegar, y ya dejamos el cine en marcha. La gente posik. Bai, klaro, herrien bertan zinea okitea gauza handia izango zan, ez da? Claro, la película, ona, como te zian. Eta zelo pelikulak, ze izaten ziren? Onak, pelikule onak. Umeentzako pelikulak? Oestekuk eta danak. Danak, danatarikoa. Gundekatik etorte zin aparatukaz da barragal, da montatzen bertuan, da jente asko. Da izaten zen gabaz. Da egoten zen nota, eta etorten gainen ladriluko egoten zin ordu nogara eruteko. Berotu ladrilu txapan, da papelagaz edo hogera eruteko. Da ladriluaz etortek etzen zinera, ze oza hogitzik endu bertota. Eta batez bere jente helduentzako izaten zen, gazteantzako, umeantzako, danatarik? Danantzako. Bai, generalki pelikule ezin izaten horre pelikulek. Orduan duten zen el 2, el 3, el 3R, el 3R no se podían dar. Ya calificaban 100 películas. El 3R no se puede dar en locales católicos. Así anduvimos.
Baina gero hori, ABC talde hori, 57an amaitu egin zen. Bai, orduan sortu zen espata dantza. Bai, Eh? goizeko izarra Teatro taldea, ez jauzi da? zen, bai, gaztiek hori jakin bena espata dantzie sortu zen. Zegoen zen hemen zapatero bat, Antonio, are bakitzen espata dantzan barri, da arek irakusten zen gaztiri, horre jantzak etxeko, herritxik, herrire, aben bebai, muruetan bebaitz, usturin bebaitz, bueno, berremi hori juten ziren. Handik gerora, alkarteak izandako berakada baten ostean, ekintza horrek epeldu eta azkenean galdu egin ziran. Baina 1960ko hamarkadan eraikinak bigarren loraldi bat izan eban. Eta herriko gazteak tartean zirala, Altamirako kulturretxea kulturrekintza desbardinen mintegi bihurtu zan. Besteak beste, hortxe jaio zan Irrintzi Alai dantza taldea. Altamiran sortu, baina gero herri osora zabaldu zana. 2018an, 50. urteurrena ospatu dau. Lekukoek ederto gogoratzen dabe zelan garandu ziran orduko amesak. Entzun. 1960ko hamarkada horretan, eta gu gazte ginenean, eraikina bertan zegoen, eta eraikin horretan baita be antolatu genituen antzerki batzuk, orduan ja euskeraz, eta baita be bertan euskerazko alfabetatze moduko bat be Altamiren 1970 urte hoietan antolatu genuen, bestelako bilkura be egiten genituen. Eta kasureko gero Irrintzi Alai dantza taldea sortzen danean, nor dabil hor buru? Edo zein da sortzaile taldea egon zan, edo persona bat izan zan eragilea, edo... Rosa Mari eta Rafael Urmatxea, Nebarrebak izan ziren dantza irakasle nagusienak. Eta horrek izan ziren eragile eta gero tokian tokiko gurasoak. Eta hori zer, hori ja talde importantea izen da herrien, ez da? Hori ja, bai. Horra, ejemplo, nik irubalabateko irubalabakundiz. Amak, eruten genduzen, alabak, amdauz, besti dauz, orduan autobusi besti nimitzen, da kotxien sartun, kotxien lau kabatin bedi zazpieruen, da orduan bakizu ez da honekoten horren beste zerbe. Sortzen dabe Irrintzi Alai. Hori, goizeko izarraren ondorio moduan, hori sortzen da Altamiran. Hasieran azpeko jenteri ez genden. Badakit azper etorri zirena, bere espiritua busturi guztiko dantza talde izatea zen. Altamira eta azpe beti izan dira herribi izaten dalez. Enfrentamiento historiko bat egon da. Eta guk, esaten gendutzua, apurtu egin behar dugu, betiko herri bagara, eta apurtu egin behar dugu historia. Eta azpeko talde bat sartzen gara, hartzen dugu Irrintzi Alairen erreleboa. Eta ondazten gara, alkarregaz lan egiten.